Iratxe mikrofonoa, Acordau. Ontsedi ez da? Baina hor da. Bai, gu kanpaian zain gauz. Bale. Bai, ben. Ez da zuzen zuten, ez da kanpaian. Bueno, venga, ekin Bueno, listo, ekin gotzen gaurko bilerari lehenengo puntua, betiko moduen, aurreko akta onartzea. Bai, onartuta, listo, onartuta. Bigarren puntua, Euskararen erabilera normalkuntza plana, udalbarruko normalkuntza plana onartzea. Berbi emongo zete Maria Lituarteri, apur bat planan jokapena izan. Bueno,
dano jaso dozue bai plana bera eta bai HPS-ek egindako oharrak. Gainera, ondo irakurri bida HPS-erena, ze momentu baten da paragrafo bat emoten dau plana txartu egin dauela, eta zuzenketa dela, eta ez da, justo da, ez da gizemagarren horrezen dauen, justo adierazten dabena da, guk, oin, 2023-2028ko plangintza horretan, jaso dugu zen detektau diren konpondu beharrekuek edo barriro zuzendu beharrekuek. Orduan, irakurriko dutzu ez, onartu enbida hau, eta irakurriko dutzu etolan testutxu bat hori laguntzen da bena. Eta beste ohar bat. Euskararen erabilera plana da 2023-2028. Eta 2025an hasieran gaz. Plana inde da, 24an amaieratik, plenora ezin zen gendu sartu, eta zui bian dute bai. Kontu da, hor egon dela HPS-en partetik eta plan aldaketa bat, aroa da ondauena, eta horren erabilerarako eta ez egozan zehaztute irizpideak. Orduan, udalerri danetan, nahi txik, 23-tik izen, berandu gogu ipini dago martza, baina hori. Orduan, Markinez hemengo udala 2023-2027 Euskararen erabilera normalizatzeko plana. Euskal sektore publikoan Euskararen erabilera normalizatzeko 19/2024 dekretuaren bigarren kapituluak zehazten du entitateen hizkuntza planifikazioa. Horren arabera, entitatearen plan estrategikoa egin behar da. Eta puntuak honetzen dira. Euskal sektore publikoko entitateek Euskararen erabilera normalizatzeko plan estrategikoa landuko dute plangintzaldi bakoitzaren lehenengo urtean. Hizkuntza politikako sailburuordetzari, HPS-eri, bidaliko dio entitateak plan estrategikoaren proposamena, eta horren gaineko txosten eskaera egingo dio. HPS jasotako plan proposamenari buruzko aginduzko txostenez loteslea emango du, gehienez 2 hilabeteko epean. Epe hori igaro eta txostena bidaliz bada, entitateak izapedekin jarraitu ahal izango du. Entitateak, behin plan estrategikoa onartuta, onarpen agiria helaraziko dio HPS-eri, txostena eskatzeko irekitako espedientean gehituta. Entitateak plan estrategikoa onartu ondoren, bere web atarian argitaratu beharko du. 2019ko urriaren 31an egin zen osoko bilkuran, Markinez hemengo udalak 2018-2022 urteetarako Euskararen erabilera normalizatzeko plan estrategikoa onartu zuen. Plan hau, udalerri Euskaldunen mankomunitateak, UEMA, eta Markinez hemengo udalaren euskara zerbitzuak landu eta proposatu zuten. 2022ko abenduaren 20ko osoko bilkuran, Markinez hemengo udalak 2018-2022 urteetarako plana luzatzea eta berria onartu bitartean indarrean mantentzea erabaki zuen. 2024ko azaroaren 19an, hizkuntza politikarako sailburuordetzak, HPS, Markinez hemengo udalaren 7. plangintzaldirako erabilera planaren proposamena jaso zuen. Euskal sektore publikoan Euskararen erabilera normalizatzeko prozesua arautzen duen, otsailaren 22ko 19/2024 dekretuaren 17.8 artikuluak, xedatutakoaren ondorioz, hizkuntza politikarako sailburuordetzak jasotako plan proposamenei buruzko aginduzko txosten ez loteslea egin ondoren ontzat eman zituen proposamena jasotakoa. Eta hala jakinarazi zion Markinez hemengo udalari 2024ko azaroaren 28an. Plana eta HPS-eren aldeko txostenak edukita, osoko bilkuran plana onartzeko erabakia berretsita onartuko da. Behin betiko, Markinez hemengo udalaren 2023-2027 urteetarako Euskararen erabilera normalizatzeko plan estrategikoa. Bai, Landa. Bai. Euskararen normalizatzea erabilera bai, aldeko boskak. Batez, idatze jaso bebaiaktan, hoxez da, HPS-eri jakinaraztea eta webgunean argitaratu beharra. Bai, hori da. Bai, ezinbesteko ere. Bigarren, hirugarren puntuan, aldezarreko espedientearen ebazpenak alkateari delegatzea. Idatze zuzendu ez, oso txartu esaten badot, labur bilduta, obrak behar duken pisu ekonomikoa eta ez da,
pisu horrekin, eta biako sardurak, obra honen espedienteari lotutako ebazpenak eta erabakiak osoko bilkurari hartzea. Baina, badakizue honeko obrak lotuta dago zelako diru laguntza bateri eta epe zehaz batean bete behar dire, eta nahiko engorrosa izan leke osoko bilkuratik dana pasatzea, bilbileko gineateke egunero osoko bilkurak eitzen. Orduan, hor txosten bat daukazue, iatze errementegiak sinatuta eta argudiatuta osoko bilkurari eskatuz alkateari delegatzeko eskumen hori. Alde zaharrari lotutako alde zaharreko horreri lotutako espedientari lotutako ebazpenak eta horrek alkate dekretu zein izatea. Holanda, ez da iratze edo, Soser? Bai, hori, nire proposamena izan da oso bateagatik. Badakizue zelan honek diru laguntza dekila epe muga bat bukatzeko dana. Nik espero dut, gongo dara luzapenen bat, baina hori ez dakigu hori nio bez. Oraindik ez dugu proiektua, badakizue, egiten dabiz eta laster baten egongo da, eta gero lizitazioa zidela eta gero obra bera, eta obra ez da obra erraz bat. Orduan, ze pasetan da, erabaki guztiek eta joan direla harin baten. Eta horretarako ezinbestekoa da alkate dekretuz egitea. Hau oso ohikoa izaten da, osea ezkertzen dela ontxe hemen estrenikoz egiten den gauza egiten da, eta gero, urrumoko plenoa dauzerian, haitzen emon behar da, zelan doa prozesu guztiek. Baina hori ulertuta da, ulertzen egingo dara edozen kasutan behar. Eta agilidadea ez direko beste itzez. Bai, ados danak, listo, ados dute orduan. 2008ko urteko kreditu aldaketa, hau nik uste dut antolaketa batzordetik, aurretik ja haitzen emun gendun eta, baina osoko bilkura aurretik egin gendun. Horko kreditu aldaketa hortan sartzen dire, hor lapurretan ondorioz eta lapurtu zen material, brigadari lapurtu zen material guzti horre, jarraitu, zati bat, ja genukon konsignaziotik egin zen, eta beste erosketa batzuk egin ziren kreditu aldaketa bidez. Aprobetzatu zen ganera, ja 2025 begirebe erosi nahi ziren makina barri batzu erosteko. Eta hori haitzen emotekoa zen da, hori ez da sartu. Eta bosgarren puntua hartutako erabakien barri. Ez dakit daukezuen hor, Soser? Lehena jasotzen genuen hori zoren uste dut kolumna bat, zenbateko gartzen ziren. Zenbateko tokete zaniez, batzutan ez da inolako zenbatekorik, ez da gaukio zenbatekorik, inolako zenbatekorik egotie. Baina uste dut zegoela kolumna hori, eta gongoan ja ez da agertzen kolumna hori zenbatekoekin. Bai agertzen zifra batzuk igual, oso jai batzutan ze diru mon jakon, edo gauza puntual batzuk testun, kontzeptun agertzen di, lehen hori ezen kolumna baten, baldin bazegokion, kantzen bateko hori, eta hori falta botaten da. Ez da egon ezelako erabaki esprezio. Egizateko niri jaramonik besteko loztotzetein, nintxe zamatu dure leposu. Hain beste dire, baina ez dakit hau prestatzen da benari, imaginatzen lorea tengo itxela dekretuen zenari, komento gotzet, eta zeraitxik edudan, edo igual izan leke bat datu hori jazalako pesakit. Ziotzute erantzun bat egon, baina faltatik desen dauki, kontzeptuko nagusena. Horretik ez da, nahi gozue. Hori da, azkematen da tabla bat, badakizue dekretuk eta jaso behar direla liburu baten, hori da, zinetik datorren gauza bat. Gaur egun ezinezko izango zen, eskuz egotea dekretuak banan-banan sartzen liburu horretan. Orduan, sartzen diretan tabla baten, eta hori izango zen langile guztiei esatea, kontzeptuan edo, zenbakin bat agertzen bada edo horako datu zuen nahi duzune, ia posibleetan testu idazten da benean gaia sartzea bebai kantitatea. Ze hori udaletxeko langile guzti egiten dure, ez da bat arduratzen dela hori egiten.
Osea, danak, bakoitzak egiten denunean bere dekretoa, gehitu iten dautzien taula horretan gehitzen horiek. Eta doa taula osotzen. Hori esaten Familiakiek egiten da benean plan hori, testuan ipinteko da, algun bidean ipinteko kantitatea. Nik komenteko zidana baina, ia zudan ikusten da bere bete. Baina nik ulertu dutzat Luizki lehen agertzen zala, ordune... Taula bat, baina hori beste formato bat hori bat izan dalako, bai. Eta ez dakizen puntu arte hori, eurentzako, izango da lio handiez, baina, komenteko dugu. Baina, horre iratxe pixok, kontzeptu batzutan, idatzi da benak, guzten da arrazoi jente bate, baina, diferente oso bate, dekretu ikusten da kantitate bat, eta bai opiniot ez. Eta beste batzutan, agertuko da dekretu hortan, esen batekue, eta ez da jarri. Ez da bedak ikusi goa kolumna hori izin maz. Hori da, deterio bat. Hori bitu, dugu bai, zarrekaketa ikusten doa zenean, oso lagungarri egiten jata bakarrik kontzeptua ikusi eta kantitatea agertzen bada. Zertotzean igual ikusten duzu ze, aurrekontuak, ez dakit zerena. Eta nahi dut ikusi zenbatekoa den aurrekontu hori eta batzutan sartu behar naz dokumentu horretan ikusteko. Eta beste batzutan ez zila jarrite dago. Baina hori da, izpide bat inkatzea da nuzako. Hori da. Urteko dugu. Bai, eta horre, zerrenda hortatik, oso batzuk igual gulartin mediot komentau eta idatziz eskatuko dugu azalpen txon bat. Ongi ez, oso izkomenteta. Lero esan gendune bihartzen ja jasoten hasi zari ez da, iran hasieran zerbeltera guztiena. Zehazki bat idut. Behar badugu eskatuko hori eskatzea da. Bai, eta kasuntan, badikote pare dago zatxo, igual, mediot komentau bai gulartian eta gero ja, eskatu eskatuko. Horrezka problemaik. Zinegotzien galderak? Bueno, komentarizio txikitzu bat, ez da besterik. Aurreko barikuen, aurreko legalditik, zenein etorrietik, abesotik, loien bidie, itxitzen zen. Hasieran hasi ginen, barikutik astelena, gero ja barisekuta zapatu batzaldie, eta aurreko barisekun ez zegoen itxitzen. Zabalik hor. Budatzen duta ena bakarra ditxune bana, beste gure zabatzuta ditxuen, geroan komentetan, zela inguruen. Eta badakit, ina batzen kumbroa, zuri ze komentat zuen, unegu esan eta hori dana ez. Nik uste dut, hori nolabait, esaten bada bermatin bidala eta budatzen guk egon bidala dabe, gozien lekuek zaintxe egon biden, argi eta garbi. Baina aurreko legaldi zinbe bai, brigadiek erreteni nagoenak momentu baten, ordu bat ordaintzen jako eta itxial dagoen. Hori eta listo, horrekin soluzioen horik egoera hori. Ordu bete ordaindu erretenai, lehen erretenape hasieran izte ban, domeketak ukendu zan, erretena zeuelako eta erretena apur bat hori bakarrik eta gero torreri arte, horreneko basuen bai apur bat izte ban, eta horren mozin apur bat erretenan lanak eta apurtxu bat zezien, zehazteko apurtxu bat, baina zitzitzen da hori. Eta bateko gaitxin ikuste dut, igual, erretenaz konpondu bat gazala hori. Eta gero bai apur bat, ugaltzein goik ez zegoen domeketan, lehena, eta horregaitz bai apur bat libre itxizan, eta ia asmori dauen ugaltzein goren domeketan egon da, ia domekatzaldi hori itxitzeko asmori dauen bai edoz. Ez dugu izesateko horren ingurun zelako erabakirik hartu, barikuko egoera izan zen, larruzkainen eta leuelako, eta nire proposamena zen bi udaltzain jo bezala, eta batan besteanen, baina bertan bi agente gotieko men izala, errepidea gatxik arratzaldean jakinarazi jaten, eta orduan be notifikazio edo sareratzeko be aukerarik ez zegoen, eta neupe esan listo, bengoa gatxe, holan jongoa da, eta listo. Okurri du esaten, egizan, erretenana guztu dut, aztertu beharko da, erreten baten ordu oso bat ordaindu retenari etorri arazi, hori egiteko dakiko du, hori zelan bideratu diken hori pasetan danean. Eta domeketan zarratzarena, enbarko da, aztertu. Zuk ere oso ondo dakizu, batzuk bai demandatzen dabe zarratzea, baina beste batzuk ere demandatzen dabe zarratzea. Orduan hor ere ez dago erabate adostasun zabal
daukala, ez herritarren artean, merkatari, interes konflikto ezberdin dago, ez? Eta nik uste merezi da dela aztertzea eta benetako arrisku hori neurtzea. Dagoen, ez dagoen, edo zein den egoera. Igual hurrengo, ez dakit lurralde batzordean, ez dakit komentau genke. Nik nire aldetik modu bai pertsonalean eta gero EH Bildu bezala eskatu nahi dutzagu Markina Semengo EAJ-ari hau gune publiko bat izen da eta hau da, ez da, gune herritarrek entzuten da dena eta eskatu nahiko duzkio ez dakit zuzenketa edo behintzat ohartxo bat egitea abenduan EAJ kaleratu bat gure ahotsak aldizkarian argitaratutako datu bati lotuta. Datu horretan EAJak esate ban Markina Semengo EH Bilduk alkatean soldataz eta konparaute, ez da, ari zanen artikulotxua, hain zuzen behar mentxe dutet. 9.188,88 euro garestiagoa dela. Datua ez da okerra, liberazio politikoek kostu hori gehiago dauki aurreko amitalditik ona. Esaten dana, gezurreztan arren, esaten ez direnak, esaten dan hori gezurtu egiten da. Esan nahi dut. Gauzak kontatu diren moduan, txartu bilertu asko egon da, eta jente herritar askori azaldu behar izan dutzen nik pertsonaiki, nire soldata ez dudala igo, nire soldata zieratik bardin edala, nire aurreko soldataren bardin edala, eta gainkostu hau datorrela soldata oso bat, jardunaldi oso bat, eta erdi daudelako orain, aurreko agintaldian konparatuta. Eta nik uste hau argitu egin behar dela. Batez be, esan ez dena, ez dakita propos egin dan edo ez dan egin, txartu ulertu asko ekarri dauz. Eta personalki, ni ez dut esaten egin moduan, ni personalki zalantzan jarri delako nire soldata igo ete dudan. Ez, hola ulertu ahal izan delako. Orduan nahiko neuke, zeuok hau zergaitik dan, 9.188,88 euro honek, apur batzuek ere hori azaltzea horrela. Ez dut dela tamien, diote. Sortxeguko partean. Hemen ikuste dut, bere sasoien, bai, hau, testu hau, idatzi zanien, hemen ipintzen da udal gobernua. Udal gobernua ez da alkatearen soldata. Udal gobernua da, udalean, liberauta, dauen pertsonala, izalik alkatea, legediaren arabera izalik bat eta erdi, edo beste leku baten, beste batzuk. Osea, nire esan, udal gobernua egitzen da. Udal gobernuaren soldatak, plurala. Nik ez momentu batean esan, hor esaten dana ez da nik egia. Nik uste dut hor esaten ez direnak, argitzen ez direnak, dira txartu ulertu eragin dabenak. Ez dut esaten hor esandakoak txartu daudenik. Eta hori aziotik esan dut, esandakoa holanda. Bestalde batetik, gauzak behar bezala esplikatzen ez direnean, eta Richardrek hori holan irakurrita ezin dago ulertu, horrek eragin dau txartu ulertu batzuk. Nik personalmente argitu behar esan ditu danak, behin eta berriz. Baina nik uste dut, ondo idatzi dela, espazizio okupeten dabena da dana, eta nik uste dut ondo datorrela dana. Ez da hemen inolako akatzik zuzentzeko, zuk esan duzu moduan, eta itortu duzu moduan, hemen datorrena ondo dator, argi eta garbi dator. Ez dakit, agian udaletik
bere garaian informazioa emon bazan askoz konkretu haua, inok esan galdetuko ez. Inonik, deskolosauta baldin bazetorren, inonik. Esaten ari... Erabaki hori publikoa izan zen, pleno batean hartu zen. Hori da. Urriko urrian amaierako pleno bat izan zen. Ez, urrian amaierako irailaren amaierako pleno bat, ez dakit zein egunetakoa, esan duen 28-27 irailan azkenetakoa. Pleno horretan, nik uste dut hartu zen erabaki hori eta liberazio politiko hori, Garbiñerena, justifikatu, argudiatu eta azaldu genuela, eta numeroetan ere ekarri genuela. Zenbaki horietan, eskendun asko sakondu nahi izan, nik uste dut, zuek interpretatzen duzu 9.000 euro gehiago, eta nik esakon duzkizu 9.000 euro bakarrik horietan, jornada oso bat eta erdi sartzen dugu, eta gainera beste subkontratatu egiten ziren beste enpresa batzuen lana guk geuk, personalmente egiten dugula, ez? Esate baterako, gestores europeos, bezalako enpresak alkatetzatik kontratatzen zirenak, kasu horretan guk geuk kudeatzen ditugu horiek. Orduan, gastuen kasuan, buelta asko mana izango genioke datu hori. Baina ez gara sartuko, Sartu zara. Sartu zara. Ez gara sartuko. Nik esan dut, zuk esan duzu, zenbat datu eman behar zaizkion herritarrari eta, ez ni bakarri behin eban, batez behar, modu pertsonalen, direlako txartu lertuak, herritarren artean, jendak pentsatu dauelako nik bapatean, egun batetik bestera, soldata igo dodala eta ez bakarrik igo, baizik eta zure soldata parekatu gehi, beste 10.000 euro gehiago igo ditu dela, eta ez dela horrela izan, eta zuek ere horren jakitu nego zaiela, ez dela horrela. Nik hori nahi neban bakarrik argitu. Baina nik, uste argi dagoela, udal gobernu, ez da inondik inora inotzen, ondo idatzitxe dago, partida bat da horretarako eta partidako paretako daz, argi eta garbi, eta publikauta da informazioan anidabenak argitzu webgunean eta webgunean gainera uste dut eskolazita natorrela. Orduen, bideratzen da informazioa gisa webgunera eta hartara eta listo ez dut uste horretarako inolako. Eta aztemagara konparaketetan, igual, basan duzu zarela sartuko, baina sartzen magarra ikusiliko nitzake zeinezu kontraten da gisa, bai? Hori be, kalkularitzak ikusiliko leuke aurreko legalizan eta hau bukatzen danean, zeine kalkularitza gisa, diru zeine gisa gazto dabe. Hori be, konparaketik, besazoien hilik, orduan ez dakit gauzak, nahaztia ez dut uste danik ondo dago izan dezaldakue, eta bazuk erabaki dozue soldata kantidade bat eta ardizien eitxie, eta guk izan gendun argi eta garbi, zogen erabakixera. Ez genuen kontraen, orduen, jazta eta gainera kantidadie legian legik, markauteraz, apurtxu bat, ze baremo izen bida den, horren barrumen dauz legezkoa da. Baina kantidadie, errealidade bat, da, punto. Eta listo, ez da bastan ezer, hoxia dauna. Nik esan duzut, hori ez dudala, ez guzurtzera, ez ezer, bakarrik nahi nebala, argitu, erritxarren aurrean, txartu lerturik ez da izan egon, eta nire soldata izaten jarritzen dabela, ziren dokadan, bardina, eta ez da, ez entozutela, nik personalmente, soldatarik atzau, ez du barik. Ikusi dira gizatzeko zikoste suposatzen dabe. Azken baten hori dira, azken baten alkatetzan, beste herri batzuetan be bai, Durangon adibidez, konparauzan EAJ-ko alkatetza aurrekoa eta gero Bildurena, baina erabaki ben, banatzea nolabait edo beste era batera egitea, eta azken baten kostuek bebai batuta ikusten zein zan datu haue, orduen erabakixe di, legezko di, eta hileik ez. Eta kantidadiketik konparetako daz, besterik gabe. Vale, listo, argituta. Besterik, listo. Amaitu zaten moten dugu plenoa, eta listo ez dugu beste zerarik. Pentsaten du martzorako bai dugula pleno bat, bailen akuaren aldaketa daukagu pendiente etxetikekoa, eta horren zaila,
pentsatu dut martzorako gustatuko jaten pleno bat egitea, eta lehenago ezer premia askorik gertatzen ez bada. Agur, danoi.